Ui, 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 begiratzazu zer daukagun hemen. Iru erresistenzia hor goian, intensitate iturri bat, tensio iturri bat, baina hemen begiratzazu Bi mendeko iturri. Hau da, tensio mendeko iturri bat, honen finkatzen du hemen tensio bat, baina bere balioa dago zirkuitoko VA nodo horren tensio horren menpe. Eta hemen daukagu intensitate mendeko iturri bat, finkatzen dula hemen, adarroretan adarroetan intensitate bat, eta, eta, bere balioa dago zirkuitoko i bat, adarroren, intensitate horren menpe. No? bi mendeko iturri. Baina hemen zer esan digu irakasiak, gure prozedurarekin hasteko eta ian horrein joa garen. Berak esan digu ekuazioak ez direla atera behar oso zeilak. Asi gaitezen ba, prozedura, gehiago pentsatu gabe. Hemen azpian, Beti bezala, lurra, 0 voltio. Hemen daukaz nodo bat, intensitatea iturri honen gainean, ez ezaguna, V, V-A, V-Bat jarri ezakegu. V-Bat, adibidez, hau V-A baldin bada, edo V-B, ditu ezakegu, bai, V-B, ditu behar Hemen V-A daukagulako. Hemen daukagu beste nodo bat, eta hemen tensioa ezagutzen dugu. Ba, ez dugu ezagutzen, baina bai ezagutzen dugu. Begiratzazue, tensio iturri bat daukagunean, hemen jartzen dugu tensio iturri horren balioa. Kasunetan, berdina egin behar dugu. Hau da, mendeko iturri bat, baina tensio iturri bat da. Beraz, honek ipintzen du. Hemen, hemen baino, balio hau gehiago. Hau da, zero baino, balio gehiago. Eta, honen balia, baldima da, 0,5 VA, hori bera jarri behar dugu. Hadoz, hauekin trukua hori izan behar da, mantentzea balio hoiek izenekin. Hmm, bai, bat zati bi, eh, VA. Eta VA ja ariketan eman digute izena, beraz, nodo honen u... izena VA bezala jarraituko dugu jartzen. Eta azkiniko nodoa hemen daukagu, baina hau tensio iturri normal bat da, finkatzen duela nodo honen tensioa, amar voltiotara. Beraz, baitu, amar, zero, UBA hemen, UBA, etau, UBA zatibe, 0, VA hemen, VB, eta hau, VA, zati bide, 0,5 VA bere balioa hori delako. A2, Oazen orain, intensitateekin dira zer gertatzen zaigun. Adar honetan badauka jugu finkatuta bian perreta eta nora honekin intensitatea. Beraz, ez dut zerrez ipiniko. Hemen badaukat adar bat eta hemen adibidez, hemen diketortzen bada intensitatea, hau tensio iturri bada. Honek ez du finkatzen tensio besterik, hemen intensitate bat egon behar da. Adibidez, nora bideo horrekin iazpi bat. Iazpi bat adibidez. Hemen omlegea ez zingodugunez egin, iazpi bat, ez ezagun bezala, geratuko zaigu ekuazioetan. Ados, baina gogoratzen zuet tensio iturri bat denez, hauek onartzen dute edozein intensitate pasatzea. Iazpi bat kalkulatu beharko duguna. Hemen hemen iazpi bi adibidez eta hemen iazpi bat ariketan eman digutenez, honi iazpi bi jarriko diot ados, iazpi bi eta honi iazpi iru. Ados. Adar honetan badaukagu intensitate iturri batekin honekin efinkatuta intensitatea, norabide honekin eta balio honekin, beraz, Horrela dut, eta azkeneko eko honetan ariketan ja eman digute. Intensitate hau, i bat. Nora bide honekin, eta horrela xeutziko dut, ados. Horten, intensitate guztiak baditugu, tensio guztiak, plus minusak nola joango ziren, hemendik badator bi amper, plus minus horrela xer hori berda. Hemen etortzen bada iaztiru plus minus horrela, eta iazti bat horrela xe torrita, plus minus horrela Kontu, Kontuz, eh? Garrantzitsua gero akatsak ez egiteko. Urren gauratza, e, kirtxof, Ja, Kirchhoff. Asi gaitezen, ze bide gurutzea ditugu, kasurik ez, hemen bat, eta hemen beste bat. Bose egin dezagun honena. Hon sartzen da, bi amper, bi amper, eta irtetzen da, i azpi eta i azpi iru. bi eta i azpi iru. eta beste honetan, onutza sartzen dira, i bat eta i iru. I azpi i, i iru, berdin, berdin hau, 0,8 mm, bider iazpi bat, o, edo eta iazpi bat lauren. Listo, bai ez? Bai ditugu, bi ekuazio. eta gorein on begin behar dugu. Ia, bi berdin, berdin iazpi bi, dala hau. Iazpi bi, on egiteko zako horresten zerek, hau geratzen da, dagoen bezala, ez ezagun bezala, Ados. Hau, kiasi genuen, zirkuitoa atalean, beraz, horrexe jarraitu behar dugu. Iazpi iru, iazpi irun badauka horresten zerat, omlek egin behar diogu. Mutur honen tensiba, dala hau, ken onena, hau da, e, uba, zati, bi, ken onena, uba, hoi da, omlegeak esaten duena, minus uba, zati, bi, atera gara, zati, bi, zati, bi. Hadoz, horrela xe, atera zaigu, horrela xe geratu behar da. Hori da, iazpi, eta horrein daukago hemen, ekoazionetan, iazpi bat, iazpi bat, dala hau, gariketan eman da, baina norabide eta irizpide hauekin izan behar da om aplikatuta amar, ken ubea, amar, ken ubea, amar, ubea, zati erresistenzia bi, gehi, iazpiru, iazpiru zala utzen daudena, ubea, zati bi, ken ubea, daudena zati bi, berdin, ibat, eta ibat, Ba, hau bera, bera, zati lau. Zati zortzi, hor duen, hau, zati lau, hau, zati zortzi. Amar, kenu beha, zati bi, zati lau, zati zortzi. Eh? Amar, kenu beha, zati bi, zati lau, zati zortzi. Bi ekoaztiak. Hemen ditugu. Ia, hemen daukagu bi ez dezagunak, i eta i eta hu beha. Ia, txukundu ezagun pixkatxu bat hemen egin behar dut. Biderbi, ez? Biderbi zatikio kentzeko, ia daukat lau, hemen aztien adibidez, lau, berdin, bi, iazpi, bi, gehi, hemen izan behar dut, minus, minus ubea zati bi, beraz, minus ubea zati bi, bider, oza, bid bi, zati bi bat, hor da segiratuko da, ba ez da, ondon ba, eta hemen egin behar dut, ez da git, bider zortzi egin dezaket, Bider zortzi egiten badut, geratu zait berrogei, ken sortzi zati bi, lau. Lau VA, gehi sortzi e, zati bi, lau. Lau bider VA zatibi, bi, izan berla, bi VA. Ken, zare, ken lau VA, berdin, amar, ken VA. Ia, ondo egin dudan, bider lau, eta la, lau. Hau Ola, bai, jarretu zaun, simpiltik atzendemen, hau inberut biderbi. Biderbi orduan geratzen zait. Zortzi berdin lau iazpi bi ken ubea eta azpian geratzen zait iazen bat ubea, ditu da. Men, minus zortzi ubea minus zortzi onuntza basatu ditut. Ia, zortzi ubea ken bi ubea, sei ubea. Enbat, bost ubea Bost ubea, dela hemen, bai, horixe da, bost ubea eta bestaldea izan behar dut berrogei, ken, amar, oitamar. Eta begira nola geratzen du zaidan ekuazioa, emendik zuzenean, atera ezaket, ubea, izan behar dela, oitamar, zati, bost, berdin, sei, voltio. Eta hori, zartzen baldin badut hemen, atera ezaket, iazpibi, orduen, iazpibi, izan behar da. Iaztibi, zortzi gehi ubea, zortzi gehi ubea, dala zei, zati lau. Baiz, da? Ondo despegatuta dago, ondo bandantuta, bakantuta, ordu nimen daukat. Zortzi gehi zei, ama lau, zati lau. Ama lau. zati lau, berdin, 1,8 amper. Eta 6 voltio, hori. Ondo dago? Orduan, hui zein erraz kalkulatu ditu hemen VA da la hau, hau da, VA da 6 voltio. Hemen izan behar dugula erdia, hemen izan behar ditugu iru voltio, honek finkatuta. Zer gehiago, hemen amar, eta hemen VB geratzen zaigu kalkulatzeko. Eta VB, VB, ez da zaigu atera ekuaziotan, <laughs> klaro, zeren hau finkatuta dagoen ez. VB ez dago ekuaziotan, balen. Hado, zorgen kalkulatu ezagun VB, Intensitatea hau ezagutzen dugunez eta hau badakigunez dela. Iru voltio norabide honekin, hau 2 amper izan da, VB izan behar da. Izan behar da, hemengo tensioa, iru voltio, eta gero, arutza pasatzerakoan igo egiten denez, minusetik plusera, igo egiten denez, gehitu, intensitatea bider hori. Intensitatea bi, bider erresistenzia bi, berdin lzazpi, voltio. Beraz, VB berdin zazpi, bolt. Ariketa egiterakoan leheno, enez konturatu web kalkulatu garra genu, ala horintxe konturatu diz. Baz da itugu, tensioa kalkulatu, eta guazen horrein, intensitateekin. Hemen, eh, ah, ikusi duzu, eh? Eko azia, ez konturatu hemen ez, azken ezen ikusten. Ia, intensitatea, kalkulatu berko ditut. Hau kalkulatu eta, bi, bueno, kalkulatu ditzagun on legeak dituztenak. Ia zpiru, berdin. Da, iazpiru zan, Edo, hemen, hemen hem dikalkulatuko dut. Muturonen tensioa, idu. Ken? Beste honena, sei, zati, bi. Beraz, minus idu, minus idu, biren, minus bat, koma, bost, amper. Beste, norabidearekin, intensitate horrelaxedua, kasu honetan, hau alto hau delako. Vale, iazpi bi, bi. ez, iazpi bat. Iazpi bat, da amar kensei, amar kensei, zati bi. Hau da, amar kensei, lau zati bi, bi amper positiboak. Orduan, hor laxe Hemen, izan behar dugu, e, hau da, zati lau, beraz, 0,5 amper. Hemen txango den duke, 0,5 amper. Deba? Hau zati lau da, bat zati bi, 0,5 amper, izango gindu hemen eta zer geratzen zaigu iaz bi. Hemen goin nola kalkulatu behar dugu. Iaz bi hemen omezin dugu egin, baina ezagutzen ditugu. Ezagutzen ditugu iaz pi eta bi. Beraz, iaz bi izan behar da. Bi ken iaz Hau da kirtsofen formula egiten badugu kirtsof hortik e, or, kalkulatu dezakegu. Edo da, hemen dugu. Banan duta, bakan duta, da bi ken. Dala, orduan, bi ken iaz pi izan bazan minus bat koma bost, hau da, iru koma host, da? Iru koma bost, amper, positiboak, kasuenetan. Kalkulatu ditugu denak, tensio, da intensitate guztiak, zirkuito zerebrenetan, nik usi duzu ekuazioaneko simplea geratu zeigula. Hadoz,